Egin ditagun dira batzuk. Dira batzuk, aldetik aldetik bere paretik aldetik aldetik nire pila bat. Fruto zer, fruto zer, kontra gertzen dira. Bai? Bere, hau zaila goda korrika libita dago, Kontxako bateran. Lasai, eskua goian, alde batetik bestera, Lasai, horretik aner, alde batetik bestera. Hori ba, lasai, portutik atintetze, Donosti aldean honetan,